no soy sanare. Mendizabal, zazetare durena, biak txiki bizkorreta derden, zazetaitzen gularien horrean, mendizabal, hilzaigu bakarri, baina diek daukate diosoa, atropagar urreien atzeti. Euskari bentsatik digata hortuka arantzaz beteri arroari kantauri izazoa taien betiko loa betiko kantaza geroari ezkaioko datuetan herri zarrak ez diena izan zen gure aurrek biharko ikastoletan egen izenak abestu ditzaken garantzetan biak hilaitziren arroari kantauri itzazoa taien betiko loa betiko kantaza geroari ezaioko latuetan herri zarrak ez direla izaltzen gure aurre biharko ikastoletan teien izenak abestu ditzaten herriaren zaur biak hil baitzire.